batzuk egitera. Kaixo, oso ondo, sarko gara eta galdetu lasai, bale? Oso ondo. Zergatik aukeratu duzu lanbide hori? Bueno, ni ikasi neben filosofia ikasketak eta filosofiak ez dago lan egiteko gero ez dago irteera asko eta egin neben kursillo bat liburutegikoa. Liburutegin laguntzaileena eta guztu esaten beti guztu izan liburuak txikitatik eta guztu esaten bai lan hori, hasi nintzen lanian liburutegi baten eta guztoko izan zen eta hortxe jarraitu dut. Irekitzen duzu hain gutxi? Hori azkenian, ni sartu nintzenean Mendaroko liburutegi xatukan ordutegi bat ja eta, azkenian nire aldetik, izabateko neben gizo, baina ordutegi hori dago eta, klaro, bakit gutxi dela, baina, egunen baten, zuek eskolatik urten eta ja zuzenien etorri alzain liburutegira. Nola aurkitu zenuen Mendaroko liburutegia? Hemen izan zen, azterketak urten zian. Ona postu bat liburutegirako eta zela urten zen hori banik apuntatu nintzen, eta azterketak ondo urten zian, eta plaza bat edo postu bat lortu neben hemen. Txikitan asko irakurtzen zenuen? Desente. Txikitatik bai irakurtzen hemen konbikiak, gero eskolatik bidalitako liburuak bai, eta gero beste liburu batzu bai niri asko guztia izatzenak, eta bai, txikitatik guztu hartu izaten irakurtziari eta, holatxe jaketan. Zer liburu mota gustatzen zaizu? Danetik apur bat filosofiako liburuak. Hori ikasi neben eta asko guztia izat filosofia, eta parte bat zientzia, artea, gero ipuin motzak bai, lusitxua bai. Danetik apur bat, baina txikitatik irakurri dutenatik, onaino gauza asko irakurri dut, gauza ezberdin asko. Baina, danak guztiak gutxu gara dira. Pozik egon zinen lanbide autopatu zenuenean? Izan zen bai, pos bat izan zen topau izan da lanbide hori ez, liburu zaina. Azkenean, nire ikizien guzti izan da liburuak dira, eta liburuak inguratuta egotea egunero oso posgarresa da. Zergatik aukeratu duzu Mendaroko liburutegian? Hori, izan zen hori, azterketa urten zian eta urten zian azterketak, proba nomen azterketak eta gero plaza lortu neben postua eta aukera izan zen, azkenean nik aukeratu neben Mendarro, baina Mendarro bai aukeratu nuen niri. Liburutegi egon zinen? Zendetan egonez, egon naiz, Arrasate, Aretxabaleta, Orio, Gernika, Oñati, Pasaia, Donostiko gizinetan. Bai, horrek izan dira, Legazpi bai, uste dut horrek izan dira. Eta proposatuko diguzu liburu batzuk? Bai, momentu bat itxoitu mazue, karrikotzen, bale? Bai. Oso, ondo. Guzi, bentsa. Aixo bat, hau da, 0 urteko mientzat, Martxel postaria. Beti postari bat, beti kartak eta banatzen da bilena, eta azkenean sorpresa dugu liburuan. Bukaeran, Martxeko ikusten da, beti sorpresak kartetan dira, eta bukaeran du beste sorpresa. Gero, hau,
5-6 urtekoentzat Altzoko handia eta Tutixiren malkoak. Hau da, handia pelikula, horko oinarrituta dau, eta Parisera ez da jaten da, eta oso ondo da, bai, hau Izagirrena, eta bai, oso interesgarria da, eta seguro guztiko esatzen du. Hau gero, hau 8-12 tarteko minutu. Hora zurentzako, egokixia esango litzake, orkestra Lurtarra, Arkaitz Kanona. Hau izan zen, irazi ben premio Euskadi Sarri irazi. Eta, oso politia da, orkestra Barcelona sortzen dagoen, eta abentura zorro batzuk izitin dago, eta oso politia da. Eta gara azkenik, amabitik aurrerako umientzat, Malen labirinto madarikatuen, Txarra Gartzian. Eta hoxe oso ondo dago, bildura Malen labirinto baten nola galtzen da, eta hori kontenik dago, historia hori. Eta oso politia danak. Hemen dakotzea buruz nien, etorri eta irakortzeko, bale? Oso ondo. Bueno, eta zuek askotan egote zai hemen, eta ikuso guztoko liburuik eta gomendaketako. Bai, nik hemen justo bat hemen. A ber. Bueno, hau duan misterioa pasatzen dela Parisen nau, pertsonaje hauekin. Hau da Obelix eta kompainia, Obelixek erroman topatzen ditula berekin lan egiteko batzuk, eta Asterix zerratzen da zeia berekin ez da ibiltzen. Eta Irlandar nomoa da oso interesantia, ze Irlandar nomo bat ateatzen da basuratik. Eta oso interesantia da. Oso ondo. Eskerrik asko Iñaki. Espero dugu hurrengoan ikusti, ikusiko gera, eta ondo pasa. Eskerrik asko zuei eta berdin ondo pasau, bale? Bale. Agur.